Hiru urte. Hiru urte pasa dira jada. Atzo gertatu zela dirudi, baina Nafarroan gauza asko aldatu dira denbora honetan. Orain dela hiru urte, Nafar gizartearen erabakiak eta ausardiak norabide aldaketa bat ekarri zuen, erregimenaren 30 urte atzean utziz. Hiru urte gutxi da 30-en aurrean, eta oraindik egiteko asko dagoen arren, aldaketa honek Nafarroak behar eta nahi zuen aire fresko bolada ekarri digu. Aire freskoa gure ekonomiarentzat, gure zaharrentzat, emakumeentzat, iparraldearentzat eta hegoaldearentzat, gure autogobernuarentzat, gure kulturarentzat, gure hizkuntzentzat eta baita pertsona ahulenentzako ere. Bizikidetzarako aire freskoa, bakearentzako, hemengoentzat eta hangoentzat. Aire freskoa gure herri eta hirientzako eta gizarte osoarentzako gaur atzo baino kohesio handiagoarekin. Hiru urte hauetan asko lortu dugu, baina aurrera pausoak egon arren, atzera egiten tematurik daude batzuk. Gehienentzat, ilunegia den iragan batera itzuli nahi dute. Eta horretarako, ez dute deskalifikazioa eta gezurra arma politiko moduan erabiltzeko inolako zalantzarik. Baina geroz eta zailagoa dute, gizarte erne eta heldu bati ziria sartzea. Egunero, inteligentzia, espiritu kritiko eta egitasmo handiagoa duela frogatzen ari baitu gizarte honek. Asko aurreratu dugu, baina erronka globalek, 2030-eko Nafarroarentzako oinarri sendoak eraikitzera behartzen gaituzte. Ezin gara konformatu. Aldaketa hau bermatu behar dugu eta gerora proiektatu, geroa baita jokoan dagoena. Auzolan handi bat. Gurea bezalako gizarte anitz eta plural baten kohesiorako eta bizikidetzarako bidea egiteko. Gizarte bat, Nafar gizartea. Bere erroei leial jarraitu nahi diona eta bere etorkizunaren jabe izan nahi duena. Jarrai dezagun egunero lanean guztion Nafarroa eraikitzeko. Guztion eginkizuna da. Geroa bai.